24 urte dira NUB sortu zenetik eta euskararen gaia beti izan da bigarren edo hirugarren maila batean. Kanpaldi honen bidez, euskarak bizi duen egoera azalerazi nahi dugu. Bai eta unibertsitateak gure hizkuntzarekiko hartu duen jarrera. Gainera, ikasle mugimendu osoak babestu ditu ekimen hauek eta argi geratzen da ikasle komunitatearen babes handia duela euskaraz ikastearen aldeko borrokak. Gaztelania eta euskara Nafarroako hizkuntzak direla eta beraz, unibertsitateko kide guztiek biak jakin eta erabiltzeko aukera duela dio NUPeko estatutuen 118. artikuluak. Bertako eskaintza aldiz ez dator bat egoera soziolinguistikoarekin eta gure eskubideen bermeekin ere. Euskararen ezautzak gainera gora egin du eta herena baino gehiago garaia da unibertsitatean ikasten dugun ikasle euskaldunak. Garaipen txiki batzuk lortu ditugun arren, ez da aski. Ez baita oraindik euskararen gaia zintzoki landu eta normalizazio linguistikoan urratsik eman. Egun euskara 3. mailako hizkuntza dela irmoki salatzen dugu. Lehenago auspotzen baitu unibertsitateak ingelesa euskara berbera baino. Urte luzez aritu gara euskubide linguistikoen alde borrokan eta gaurkoan honako puntu hauek exigitu nahiko genituzke. Nafarroako Unibertsitate Publikoan euskara arautzen duen egitura legalik ez dagoenez, euskara arautuko duen euskara plana martxan jartzea eta euskararen errektorea ordetza bat sortzea. Euskarazko kredituei dagokionez, aurreko kurtsoetan emandako pausoak jarraitzea. Ikasleen kontratazioan euskara aintzat hartzea. Uniko langileak kontratatzerakoan euskararen ezagutza bermatzea. NUPeko euskararen aldeko borrokaren gidaritza euskara taldeari dagokion arren Nafar jendarte osoaren borroka dela azpimarratzen dugu. Eta bide batez, larunbat honetan azaroaren 6an goizeko 12etan Baratxurien plazatik hasiko den mobilizaziora bertaratzeko. Entzun gaitzatela, ikus gaitzatela. Hemen badela euskaraz ikasi eta bizi nahi duen komunitate indartsu bat. Gure eskubideak zabaltzen dituztenean ez garenak geldire gelditzen eta gure eskubideen alde borrokan jarraituko dugula. Euskara gaia, bada garaia. Unibertsitate euskaraz orain.